Irurak hamar gutxi. Errepidera egin behar dugu. Bosgarret azken eta... Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond. And Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro alemán, la leyenda. Kaixo guztietan etorri Tropelaren 530. podcast honetara, gaur 2024ko maiatzaren 30 dugu, beraz maiatza bihar bukatuko zaigu, eta nola ez igandean abiatuko den, eta tur txikia izan daitekeen, Dauphiné kriterioa ez izteiteko podcast hau gratzea daki dugu, eta nola ez nirekin hemen dut Lander Garro, Gabon Lander. Gabon egoiz, Gabon entzuleok, zemuz. Seguru eskertzen dutela Lander, ire audioa, soinua gaurkoan gure entzulek, ez da? Bueno, eskerrak eman mereziote hemendik nire koinatu oiari Carlosi, mikrofonu uzteagatik, eta bai, espero dute jendeak oraingoan entzutea eta ulertzea. Esaten dutenean, ez, nik uste, aitzakia zutela podcasta entzuten zuten, kinera ezain ondo egitean, claro, benetan ezagutza duenaren ahotsa espaldi badute entzuten, ez badute ulertzen. Edo alderantziz, esan dezakegu oso kinela ona egin dutenek esan dezaketela, zorionez nire hitzak ez dituzte ulertu, zenik kriston txarrak egin ditut azkenekoak, orduan. Bueno, edozen kasutan, dioguna gutxi falta, aurtengo turrerako, hilabete eskaz, esan genezake, eta horretik ditugu ez, bila azterketa garrantzitsu hauek, historikoki, bueno, Dauphiné kriteriuma dena ez, Dauphiné libere garai batean, beti izan da ez, Armstrong eta hauek erabiltzen zuten lasterketa prestaketak egiteko, eta azken demoraldean, bueno, Dauphinez gain, Suitzako tura, izan ere hori laizterik dugun kine izango da. Etapei dagokionez, nahiko egitura menditsua ez da Lander, zango nezake, 8 etapa ditugulako, laugarren etapa izango nuke elojoaren kontrako saio luze xamar bat, 34 kilometro terdi ingurukoa izango delako. Aipatzen genuen agerratzen segurretik ez da Lander, pare bat etapa esprintean, eta orokorrean gainontzeko guztiak gora beratzua, eta maldan gora amaituko diren, etapa ez osatua. Bai, beti izaten da Dauphiné turrerako prestaketarako lasterketa bat, eta bai, beti izaten da eskalatzaileentzat, eta urten esango nuke, bereziki deigarria dela hori ez, 8 etapetatik 5 bukatzen dela maldan gora, 2 sprintean eta bat elojoaren kontra ez. Horregatik, eta horren ondorioz, sprinter gutxi doa, eta, bueno, sprinterekin da gaizki moldatu izan den jendea, gaizki moldatzen garen jende guztiorentza, arnasaz, beti izaten da loteria, ez? Sprintak, bata besteari moztu, ez da zer. Bueno, batez ere giroan ikusi da, ez? Girnoi ere laugarren egunan etxaguntzan, eta, bueno, beti gertatzen diolakoak, ez? Orduan, bai, egia esan, ez da giz esan, netzako oso lasterketa polita da, gero egia da, beti esan izan dela, ez? Dauphinéen ez dela ondo ibili behar, ez? Ondo ibiliz gero turrean indar gutxirekin ailegatzen diala 3. aste horretara, baina baten batzuk teoria horri ere arrazoiak kendu izan diote, esate baterako Christopher Frommek, ez? Kriston Dauphiné egiten zitula, eta eroturrak ere bai. Eta, gogoratu dezagun, Christopher Frommen amaiera, Dauphiné batean iritsitza da, ez? Horren dela 4 urte, erokita horrekin. Hori pentsarekoa izango da, badakigu Christopher Froome badijoala, eta ni Dauphiné ailegatzen denero, behakin goazen, ez? Zegia esan, gustoko nun txirindula jatzen, eta hortxe, bukatu zen bere karrera, ez? Eta gero esango nuke, parte hartzari dagokionez, oraindik zalantza pila dauzkagula, ez? Oraindik web orri ofizialetan eta ez agertzen taldetako alineazio osoak, eta kinila egiteko zailtasun handiak, eta gero gaina ere, hemendik igandea, suporazio eta aldaketa pila gango diala, ez? Orduan,
Bueno, gomendatzen diedana entzulei da, bazkereko momentu arte egotea pixka eta ze aldaketa piatango di. Bai, ez hamartzen ditugu gutxi gara bera bintzat baiezatu dutena beraien zazpikote hori. Eta, bueno, lander gora ezagun, ez? Toplan ere Luxiko Gerrari izan ezkero, jakinan azpen horiek, e-mail hori jasotzen direla, ez? Gorriz ditugunak adiraziz, beraz, bueno, animatu, ez? Toplari bultzatxo bat eman eta Luxiko Gerrari egitera. Ez horrek laguntza bango duelako, lasterketa honetan bezala. Azken momentu hartaldaketa izango direlako, eta bintzat ez gaitezen, lehenare zaila baldin zen, eta nahiz eta landar esan duen moduan, sprinteren taldea mugatu izan daiteken, eta beraz, puntu arrisko gutxiago izan daiteken, laguntza gehigarri izatea, gorriz dagoen bat izatea igandetik aurrera, ez da, kezkagarri izatekelako edo, ez? Betiko amorru ematen duelako. Hori izan da lander, nik uste egokiena kinelari begira da matea, ez da? Hori da, eta urten, udaberria hain arraro jundenez, ez jakintasun handia dago, ez? Batez ere ikusteko nola iristen dian favoritoetako batzuk. Roglic nahiko arraro iristen da, Ebenepul ere, Euskal Herriko itzulean izan dako erroketa eta gero ez dakigu oso ondo nola bilen. Beak, usted Ebenepulek esan dula ez diola erreparatuko sakepen nagusiari, gero Mikel Landa bere erori izan, Jorgenson bere erori izan, ez dakit ez, jende asko dator udaberri arraro batetik eta ikusi berko da. Zein datorren fuerte, zein datorren beste entrenamendua gehiago egitera, eta horrekin, kontu zili berko dugu, ez? Ez tale izango bakarrikan izena begiratzea, baizik eta ikusten nola datozen, ez? Esatea lehenengo taldean, Ebenepoel, Carlos Rodríguez da Roglic agertzen zaizkigu, baina, Ebenepoel nire ustez zeuneko unan ez da gongo, eta dofine bat izan da, eta bost etapa izan da maldangora bukatzen diana, nik ez duk hartuko, ez? Nahiz eta Ebenepoel bat izan, eta hor, kasu honetan bezala, beste kasu batzuetan ere, nik uste bala da pixkate erne biltzeko, testu ingurua. Landarrak ireki duen eztabaida eta lehen multzoari erreparatu ez ezautai nagusiena, Ebenepul eta Roglic landarrak zuen moduan Euskal Herriko itzuliko etapa beltza, nola esatearen, beltza horrien ondorioz etxerako bidartu zutena, egia da bietatik kalterik gutxin izan zuen Roglic bera izan zela, nola itxura batean bintzat, eta gauzak nola, Carlos Rodríguez berare itzulian zen, eta azken dakizuen moduan, bigarren, ez okera espandu naiz, amaitu zuen, azken etapa, ez da garepena lortuta, ez da, zuen zen hartan, ez da. Beraz, hiru horien artean bat aukeratu erdat, eta zalantzak, ez, Benepulan nega dos, eta zalantzak Roglic eta Carlos Rodríguezekin. Carlos Rodríguezen helburua ez dakit benetan turra izango den, Roglicena nabarmen baietz, Ebenepule beti izan du, ez, itzulia handien aldeko apustu egiteko, baina urtean esan duguna, ez, udaberria raroa gehi, hori, Ebenepul ezagutzen dugu itzulia handietan nola ditzen den, beti txekitea izaten du, ez dakit, badu zerbait, ez, 2000 metrotatik gora, eta Carlos Rodríguez, ez dakit, lander, bakimun zerbait, talde buru printzatzen izango dela, Ineosen turrari behira, o talde buruetako bat. Baina ustez, Carlos Rodríguez turrea talde buru ezela dijoa, eta gaina iruditzen zait tur oso nahi eta dijoala, ez? Ikusita nola ibilian Ineos giroan, ez? Nola ibilian Esman eta Geraint Thomas, iruditzen zaite, ez dut esango azkenek urteetan baina asko zobeto, baina obesio nik ikusten dut Ineos, eta baina Carlos Rodríguezek berriki beren lehen daiziko sakepen nagusia irabazi du, eta nik uste, askotan esan izan da, ez? Carlos Rodríguezengatik, oso fuerte zetorren tipoa zala, juveniletatik, iztotzen bakiak zauzkala, eta, adibidez, Ayuso, baina zarata gutxiago eginez, nik sendotasun handia ikusten diot, eta iruditzen zait bai hemen Dofinen eta bai Turran karrera oso onak ingo ditula, eta ez da egite, zindan bere
bere gailurra, zein den bere tetxoa, ez, esaten dana, ez, baina iruditzen zaite, bai, nik kasu honetan behintzat dilema daukat Roglicen da bere artean, ez. Mhm. Gertatzen da, Roglic dela askoz ere puntxorrobea, ez, oso azkarra da, eta, bueno, ikusita baldan gora bost diala bukatzen dian etapak, nik uste Roglic oso apostona dela, ez, ze mendian etapak irabazteko aukera asko dauzka, ze ez zait iruditzen ere izango denik Carlos Rodríguezek alde egin eta bakarrikan irabazi, ez da Pogačar, ez? Baina, bueno, ez daki, gero Carlos Rodríguez lojaren kontra ez da ezki moldatzen, nik uste torren modala, Carlos Rodríguezen eta Roglicen artean. Gero ez dakit zendikan deskartatu dugun Ayuso, Ayuso hor hirugarren taldean dago, Bigarren taldean, Lander. bai, bigarren taldean. Hirugarren hartu ezkio ez dakit, handi bat izango zen. Eta, bueno, ez dakit. Baina, bueno, nik uste dut horre debatea hor dagoela. Bene puel baino gehiago, bai, Carlos Rodríguez edo Roglic ikusten dut. Ados. Eta horrego multzuan ez, Ayuso, Godi, Hindley, Jorgensen, Mikel Landa, Tiberi, Blasov. Esaten genuen ez, Ayuso, Euskal Herriko itzuliko irudi hori buruan, ez da, Rodríguez eta Ayuso, Ebenepul, Roglic, ez, pentsa daiteke, Ayuso honen pare izan daiteke, Rojoaren kontrare bikain iritzen delako, egia da atzenetik edo, goian, ez, entrenamentu egin datorrela, eta pentsa daiteke, ez, uak eman duen erakustaldiaren ondoren Italiako errepidetan, hemen ere Frantziako dudan, zerbait erakusten hasiko dela. Beraz, logiko hartzea, Godu betikoa ez da, Hindley lanerako, edo ko-lider ez da izango den turrari begira, pentsatzen dut, ez ezaguna aztu giroa duela, ez da? Ez bali manaiz. Jorgensen, Bisma norre baldin babila urten ez da, Lander, Jorgensen izango litzateke. Bai. Mikel Landa, Euskalduna, eta bere erorikotik, ez dakit. Ze egingo duen, ze mailaten izango diren, Tiberi aipatzeko duen, ustualdi edo, ez, estualdi ematen ari zatzezkien, ez? Baraineko, baina, gazteriko nereko oinen sarkapenera hasi du, 5. okerrezpaldi banaiz, mutila indar horrekin izten bada bintzat hori zaiteke, eta Blasofena, Rogliczekin batera, zen laezerketaren batean, ez da nuntzen, tirren otako batean izango zen. Nola ko-lider ziren eta, puntutxo egin zituen, Blasofek. Bera ez dakit, Ayusoena nik uste nabarmen hartu egin beharko dela, baina Euskalo puntu emango dituen nola ez, eta gainontzean, logikoena Jorgensen, Blasov, ni Tiberi gustatzen zait, ez da traila jaso duen, eta zarantzak Hindlerekin. Eta Landarena, lehen Euskaldunaren puntu eman ditzakelako, ez? Zakit, Lander. Bai, a ber, niretzako Tiberik aurten dela matza 50 piko egun lehiatzen. Orduan, ez dakit, oso gaztea da, aurten hasia ondo ibiltzen, ez dakit, beti ibilia ondo, ez? Oso ona zetoren gaztetatik, munduko txapelduri izan zan, eta barrez, baina, orain hasi da, ez? World Touran ondo ibiltzen, eta 52 lasterketa egun nire ustez asko dia, eta ez dakit nola iritsiko dan. Gero Ayuso, lehen aipatu dugu, ez? Carlos Rodríguezek irabazizula, Romandian irabazizun, bere lehendabiziko aste bateko lasterketa, eta hor ikusi izan, ez? Lipowitz edo borako gazte hori agertu zen egunean, Ayuso atzan gilitu zala, eta sensazio arraroa, sensazio arraroa mantzun, eta ni egun hartako txakalalditxo hori egatzen zai buruan, eta ez dakit. A ber, gero Ayuso osona da, eta olako txakalaldi bateuki arren, Rojaren kontra oso ongi dabil, 34 kilometro ez dia gutxi, eta oso beral leitze egiten du horrek, dudarik gabe hartuko nuke, gaina bigarren taldean dago, ez? Baina, Erromandiako itzuliko mendiko eta partan, dudak sortu zituen, ez? Eta gero, gertatzen dena Jorgensenekin da, Bismaren udaberriko istripu horien ondorio, zein arraro dagoela taldea,
eta giro kaskarra egin dutela, ba, zalantzak ere sortzen ditula, ez? Eta ez da, nik garri oso garri ikusi ditut, Ayuso eta Blasov, ez? Ze Blasov gaina ez da oso irabazlea, baina beti da ongi, ez? Mhm, mhm. Eta ba, sufritzen asko daki, egun hona daukanean aurrean dabil, eta egun txarra ganean ere, ba, bueno, ez baldin baduten hirugarren, ba, seigarrenengo izu, baina beti dago hor, ez? Mhm. Eta gero, jo, aurten Leni Martinezek ez zitu lau lasterketa, jo, Leni Martinez ez ezagun aztu dauzkala, 20 urte, Baina ez da izango den, Lander, Martinez, da, zalantza. bai, zalantzan dago, bai, bai. Bueno, ba, hor ez da egit, niri asko gustatzen zen beste bat, eta beti ongi da bilena Hindley da. Mhm. Orduan, bueno, ba, izan I- daitezke. i- Hiruboraz gintzatez, Roglic, Hindley, Blasov, Kinilan, ez dira bora gehitxo. Bueno, izan daitezke 10 nengo artean hirubora otea, izan daiteke, eh? Hmm. Bueno, ez dakit. Igual Jorgenson ez, baina, bueno, Ayuso, Go- go- Jorgenson, Blasov, adibidez. Tiberi izan daiteke, gaina Rojaren kontra ongi dabil, baina, Hori da. bueno, Tiberin kontra daude bi gauza, alde batetik hori ez, lasterketa egun asko dara matzala, eta bestetik, joe, asko aipatu da, eta bada pixka bat iraingarria, ez, edo pixka mingarria, ez, ba, esaten da, ez, ba, bueno, ba, Pogačarek irabazi duela oso errez, ez zolako jende honik, ez. Ba, nik ez dut uste honi jende ona da, hau guztia, ez, ba, Tiberi eta Geraint Thomas eta Dani Felipe Martínez oso nadia, baina, jo, gauza bada giroan, ez, Geraint Thomas, Dani Felipe Martínez, Tiberi, ez, lehia hori, eta este gauza bada ja Roglic, Carlos Rodríguez, Ebenepul, Ayuso, ez, dakit, beste mailatxoa dago, orduan, ez da Tiberi, ba ez den pasako 5 horretatik 10 ez? Mhm. Ados. Izan daiteke, orduan, bueno, ikusi bertzaio Tiberiri ba, top den jendearekin, eta ofineia, ba, top den jendeak lehiatzen du, ez? Orduan, bueno. Baina, bueno, nik uste Tiberik egin ezagara lasteketa txukuna, Osea, talento kristona daga, eta nik juran hartu nun, punto pila deman zizkian, orduan, eskerrak baizik izi dizkoten, baina, bueno. Epatu ere ez duen egin, eta nik uste du horretan geratuko dela, David Godu. Bai, ze azkeneko urteetan ba, bastante irregular dabilez, aurten behintzat, Mhm. ia zintzun oso ona, Paris Niza izan zen oso nintzuna, Mhm. baina, jo, ez dakit, eta Bai, jo, bai, hori tipo ez, gaztea idiz, da, bai. A ber, ez dauzkala ere 35 urte, dauzka 28 Mhm. edo... Hora, igual ibiliko da, Baiteke ibiltzea, baina 27 urte ditu. Eta ez dakit, aurten nola ezak emaitza ipagarrik, ez? Ez. Ba, Errumaniako itzulean 14 nintzun, Euskarriko itzulean ezun bukatu, Paisizaren ezun bukatu, Gran Camion 18 nintzun, bueno, ez dakit. Igual Dofinen etorriko da, oso forma honean, iaz Dofine 30 nintzun. Mm. Ez dakit, eta gero bueno, turra neko txugu nintzun 8, en fin, bueno. Nei godu ez edola bereziki gustatzen. Ni godu baino lehenago hartuko luke Mikel Landa. Nik uste Mikel Landakin dezakela karrera ona, gainea. Erloju kontra kalten godi, ez da? Ba, pentsatuta agian Ebenepolek ez baliatuko sakapen nagusia baliteke, ez? Mikel Ebeak izatea sakapen orokorra lehiatzeko aukera. Eta ba, ikusita turrea argita garbi jongo dela Ebenepol entzate lan egitea, ba, igual betzago izan daiteke ez motibatzeko. Eta jo, aurten erorketa arte oso ondo zebilen, Bai, ados. Nik uste talde aldaketa ere oso on egin diola, batez ere ba, buru atletik eta motivazio atletik eta oso, ez, oso grinatxu eta ikusten zitzaion aurten, eta ez dakit izan daiteke aukera. Ba, gero egia da, jo, izten malin badia zazpi, ba, sigarri egiten dula, ez? Ba, bueno, pixkat euskaldunen estiloan, ez? Maino lejarretan estiloan, ez? Ba, oso motela. Betzaten zazpiritzi eta sortziarri dela, esan berdu dela. Ba, bueno, gutxi gora, orduan ez dakit, baina, zagit, nik ustete bai alabai egingo gola saikapen orokorrona, ez? Orduan, bueno, izan daiteke aukera bat ere, gero, euskaldun onenaren puntak Puntual. dituzke. Orduan, bueno. Gaina dofinetzen badia, egun.
Ez, Berrogeita hamar, ez? laurogeita, Laurogei, uste, laurogei. ez da, ontsi zalantzan, pentsa, hainbeste jardun eta zalantzak gure artean, galanta ari izan. Berrogeita hamar, bai, berrogeita hamar puntu. Bueno, horrengo taldea, beste hautagaiak, Buitrago, Txikone, Fortunato hau ere, Girotik, Tago Geoghegan, jende ari da hartzen hau, Kus baita, hau batez, Giraume Martan, Sivakov, Soler, Uran. Polita, Eske talde polita, ez? hemen, zagit, a ber, nik uste bastante ulergarria dela egotea Buitrago Txikone Tao eta Kus Bai? agalek. Bai? Bai, bai. Zer, Bai, ze Lutsenko giroa oso txarra du, eta... Lutsenko ez da Lutsenko, ez da ze ikusten ez, baina, Lutsenko ez dago, anerian bai. eguneratu. Buitrago, Txikone, Fortunato, Geoghegan, Kus, Martan, Sigakov, Soler, Uran. Ez dago, ui. Baina te bat zegoen du. Eta kungerez dijoa? Oh, ai ama. Bueno, Bueno, oraindik ere esan duguna, ez ziurtatzeko, Oraingoz bintzat, hauek. Fortunato, giro polita egin duela esan ez? Egia, bai, baina. bai, Fortunato giro polita indu, baina nik uste amaiera aldea oso soluzintzaiola. Mhm. Eta honea etorriko dela pixkat behartuta, eta ez du zer egingo. Eta nire sensazioa. Mhm. Gero Tao eta Txikone, treken daude, trekek aurten dara matza, 22, 23 garaipen. Orduan, bueno, edozein da ona, baina hain zuzen ere, Txikone eta Tao, biak bastante kaiskarri bilidea. Orduan, jo, ez dakit. Mhm. Adibidez, Suizako itzulian, ni egongo da, irabazitu azkeneko 3 asteetan, 5 azterketa, eta dudari gabe hartuko nuke, baina Txikone eta Tao, Mhm. bueno, a ver, nik azkenen ustekar hartuko ditu ala, Ze Guillaume Marten, azkeneko urte pare hontan nik ez dut ikusten, Sivakov Sivakov ez dut ikusten, Ayuso gondan ikustera nahiko gongo da eta punto. Soler berdin, ez da? Soler berdin, bai, nik Eta uste, berdin izan igual, Soler, esan diteke? nik uste Soler pixka ambiziosoa dela Sivakov baino, eta behar bala azteketa behin godula, baina, bueno, Soler igual bai. Eta ero Rigoberto Uran ikusteet behaia ez dagoela ere ez. Beha ez dagoela ez fizikoki eta ez mentalki ez. Lehiarako. Eta beti izan da oso lehiakorra, baina nik usteet goi mailako lehiak beste puntu bat eskatzen dura. Eta nik uste behaia bastante deskonektatuta dagoela, gaina askotan kejatzen da, bazte azkarri joa zen, ze batu muritzaituzten, eta bueno, pixkate ja zertan dago ez. Orduan ba, nik esango nuke hor, Buitrago Txikone eta gian, Kus. Ze, claro, Kus etzako... Bai. Bueno, a ver, Kus aurten ez dabil, baina, bueno, egia da, ba, ez daukara zertan Jorgensonek orain, bez, esan, bueno, ba, ni naiz liderra, Kus bat egonda, ez? Mhm. Osa, hor, bueno, Vingegaard da liderra, eta ez da lanea dikuaz, baina, ez zait iruditzen nola jerarkia oso handia gongodanik Dofinen, ez Jorgensonen alde, ez? Ez dakit, ez zait iruditzen, osa, izan daitekela bientzoko aukera gotea, eta bueno, nordikoan hobeto, barentzako, ez? Mhm. Gero egia da, ba urten ez da bilela. Eta, bueno, askotan aipatzen duguna, ez? Ez da berdina lanea jun, presiori gabe eta lasterketa mate egitea, edo talde buru izatea eta erantzukizun hori guztia kudeatzea eta emaitza ona izatea, ez? Ze ziklismoa bada, oso kilo psikologikoa eta bueno, batzuk beste baina hobeto eusten diote horri. Eta, bueno, ez da kasu bakarrak asko daude tropelean, ez? Psikologikoki, liderri joazenean ez dutenak renditzen, lanea dijoazenean bezala, ez? Eta nik uste badela kasuetako bat.
Bueno, horrengo multzoa, iztariak eta eskalatzaile multzo nahasi bat, Bargil, Benot, Magnus Cort, Gregoire, osea, kien hartutako bintzat horrengoz, Jack Haig, Tobias Johansen, Kron, Madua, Menges, Polit, Skugins, Teuns, da Willems, teorian. Mm. Bai, nik uste dut hemen baloratu behar dena da ikusita diela bi etapa esprinean da, bost etapa maldan gora, igual, ba hori ez, komenigarria da norbait azkar ibili daitekena sprint batean, hain sprinter gutxi egonik, Mhm. edo apostu egitea, ba, hauen artean zeinek ba, maldan gora, ba, han mugan egin dezakin postu hon bat, ez? Nik uste dut hor, ba, izan ditezkela, ba, Bateus, Menges, Bargil, Gregoire, Johannesen izan daitezkera, maldan gora ondo bukatu dezaketenak, eta beste guztia, ba, Wellens, Scullins, Maduaz, Gregoire, Cort, izan daitezkela, ba hori ez, bi etapa horietan, sprinter oso gutxi egongo dian bi etapa horietan lehatu daitezkenak. Ez nik uste dut logika hemen dela, Euskal Herriko itzuia egoten da logika bera, ez? Ez diala sprinterak etortzen, orduan, ba, bueno, ba, hor, Cort eta Kron dauek, ba, ondo ibiltzen diala, ez? Eta, bueno, nik uste dut, izanik talde bat, ez daudena egola igotzaile oso handiak, nik uste dut apostu izan daitekela, ez? Badiez Manus Cort bat, ez dara mala oso urte brillantea, baina, bueno, pentsatu ezagela, bitu. Bi etapa horietako batean, ba, nire aukeratxo aukiko dut, ez? Azkarra naiz, eta, bueno, a ber, zizuian sprinterrak, eta ondola llegatzen dian, baina, bueno, behintzat top bost bat egiteko moduan egon daitezkena, ez? Eta, bueno, gero, Tobias Jalan Johannesen eroso azkarra da, Roman Gregoire zer esanik ez, eta, bueno, ba, hor, peiza daiteke Polit, bueno, prokura ezberdin gaude, Polit eroso azkarra da, sprintetan eta saltu izan da. Eta gero, Scullins da, treken dagoen tipo bat, ba, bueno, ba, urte luze batzu pasa dituna, ba, nahiko arkabean, baina azkeneko bi urte hauetan oso ondo da biena, lasterketa guztietan, ez? Eta ez da egitzeta datorren, baina egia esan oso lasterketa ona egiten ari da urten, orduan, ba, ez da egit, igual merezi batzea. Ez hain zepedatzen, beno, eta ez dakit. Egia, Bargilni, zentzazio dokat, zer puntutxo gora egin duela. Ez dakit, ez? Zenbatera inoko dan puntutxo hori. Eta, bueno, ez, Wellen zaipatu du, baina, UAen baki ze izango den. Politere UAen da. Gero hor duda egoiz behar da baita ere, a ber, ze aukera dauzkaten iesaldiek Dauphine honetan, ez? Dudia, bai. Eta igual dauzkate aukerak, Nik ez ditik uste talde bat karrera asko kontrolatzeko moduan. Igual bora bat izan daiteke, karrera kontrolatzeko moduan, Roglic, lider eta bora kontrolatzen, izan daiteke, izan daiteke. Ze oso talde potente daukate. Baina ez dakit izango ganola azteketa oso ordenatua eta ez, talde bat ola aginte makilo oso sendoarekin, izango lasteketa pixka kaotikoagoa, iesaldiekin, eta hor, iesaldiak eta balin badaude, Bargil bezalakoek izango dituzte aukerak. Ba, izan nintzen betatzen lehen etapan, ez? Lehen etapan nola izan daiteke, ze muñotxoak hasidan dira, eta grina izango da, ez? Lidergoa hartzeko. Sprint moduan amaituko den, multzo handitxoa iritsiko den. Baina, iritzen zaite iritsiko ala, bai, sprinta iritsiko ala. Eta hor jokatuko ala lidergoa, bai. Osa, ez dut uste iesaldi bat aukera mango diotenik, ez? Ez dakit ze taldek hartuko duen agian lidelek, ez? Ze dakate Pedersen bat. Bai, eta badakate taldea kontrolatzeko iesaldia, orduan, ba izan daiteke, lidelek kontrolatu nahi izatea lasteketa eta Pedersen beak irabaztea. Ze, klaro, sprintari izten balin badia, beak irabaziko du. Nik uste, bastante duda gutxirekin. Sprinteren taldean, oraingoz, nahiz da Cavendish eta Pizi ere grisez ditugu, eta diogo moduan, ez? Jendea falta da oraindik jakinerazteko,
pentsatzen du aldaketak izango dira eta ez dela irun geratuko, baina oraingoz ziurtatuta daudenak Sam Bennett, Pedersen eta Pedersen dira, bi hori dira, ezta. Eta ez zalantzea Pedersen aukerarik onetako bat, Sam Bennett ere nik ez nuke ahaztuko. Hau gainera dekatulen dago. Ja, bai, San Benetikoen dela gutxi irabazizun azterketat, ez dakit non, Frantzian, baina, bueno, iruditzen zaite la jende ona dagonean, ez dagoela ja San Benet bere urte honetan, Eta mair urte ditu, dela gutxi irabazizun, bai, irabazizun Dunkerkeko lagunetan, irabazizun 3 etapa, eta saikapen orokorra. Bai, bat, bi, hiru, lau etapa eta saikapen orokorra. Zu beste esmintarri gala. Baina, claro, bigarrena Sasha Weemaes, bigarrena Pascalak ermandaiela beha bezala, era Mauri Capiot, Paul Penhout, hori dela oso gaztea, Casper Van Uden hori oso gaztea dela ere, eta ero Mansen, eta bueno, ez oso puntako sprinterrak, ez? Eta San Beneta urtean lehiatu izan denean jende potentexeago batekin, arazo bai auki ditu. Paiez nizan adibidez, sprinta itxezna etapa bat, dekleinek iradizun, Piti, Gronegoen, Van Poppel, Thyssen, Bennett 6. Bueno, a ver, sprinter hona da, gero eturren ere, en fin, bueno, ez da bain urte txarra, azkenean. Gure multza, esan dugunez, sprinterren azkarren multza, kasik, ez da azkenean zenbaten jo aukera izako den, ez desberdintasun markatzeko, baina espezialistetan izan daiteke, ze horren gozbintza Armirel, Cabaña, Tarling eta Van Wilder daude, eta bat aukeratu behar da, eta zalantza gutxirekin lander jendea hemen Ineoseko, espezialista esango dezak, aukeratu dela. Bai, ez da egit. Tarling hain hona da, erlojuaren kontra, bai. Ez, hona da, ez zain hona, baina hona da. Eta, bueno, hori. Cabaña nahi gustatzen zait, adibidez, gaina Movistarren, eta gaina ez dutela ez dirudi talde buru garbirik eramango dutenik, ez dakite, kaso masa agertzen da, ez dakite zen barute, baina ez Cabaña izan daiteke IES-ean edo izan daitekeen zindorea eta horreparen kontra, ondo gotatzen da, ez hain argi tarrin hartza, Bueno, a ver, nik uste erlojuaren kontako erazikola Benepoelek, baina bai. Roglic hori izango da baita, Ayuso hori izango da, zaite Benepol iraziko duen, Ayuso hori izango da. Hombre, nik uste Benepol irabaztekotan igual Tarlinek iraziko dela, igual bai, Nik uste Cabaña ja ez da bilela, erlojuaren kontra. Armirail bai, baina, bueno, pixka bigarren lerrokoa dela esango nuke. Dekatoleko barritekin agaso askola. Ondo dabil. Armirail ondo azkeneko 2 urtetan erlojuaren kontrako oso ona egiten nahi da, baina, bueno, ez ezagun aztu dela Armirail. Eta gero, Van Wilder, gero Van Wilder, gero nola ez tan gaizki gotzen dauta beste, igual, gero indezake beste zehozer. Nik uste Van Wilderren alde esan dezakegula hori, ez? Ingugula, erlojuaren kontrako ona, eta gero, etaparen batean, mendian ere, igual ez da, atzean gelitzen, Eta, bez? Badaki ondi gotzen, eta, bueno, Romandia laugarren intzun saikapen orokorran. Carlos Rodríguez, Blasov, Filipovic, Van Wilder, Ayusoen aurretik. Ayuso, Mas, Carapaz, Reni Martínez, Tao, Bernal, Simon Yates, oien guztien aurretik gelitu zen. Baina ezaztu Ebenepul eta Mikel Landa dituela taldean, Bai, baina zein joa lider? Ez? Hori da, Ebenepul edo Landa, lider. Van Wilder lanea. Bueno, baina Benepolek esan du ez joala lehiatzera. Baron Landa. Ez dakit, zalantza hori sortzea. Eusen kasutan ez dirutzen puntu asko aldea gongo denik. Puntu gongo lirateke, egotekotan hori. Tarlinek erlojupeko irazita, edo Wilderrek esean etaparen bat irazita. Baina bestela, ez dirutzen. Hombre, iten bali badu Van Wilderrek 5. sakapen nagusian,
Ba, hor Hor puntu bai, bat ditu. zalantzea gabe. Zalantzea gabe. Claro. Eta bilde, Romandiako itzulian, ba, ez zema puntu zituen, etxe beretuko, baina puntu batzuk egin zituen, No Mutilak, zituen. eh? No zituen. Bueno, Romandiako eta itzulian. amaitz, hori ikusten deke bitartean Lander, amaitzeko, ba, bueno, bestea multzoan, ez? Ba, hemen, orantxe denetik, eta nik uste genero, Berronda malo puntu egin zituen. Ronda mola. Ba, batzuk. Eta eguneko 12 zaukan. Hmm. Bazue gala, aukerari inbertu azte egite. Bueno, nioena, bestean multzan, ba, nahiko aukera zabala, ezan Euskaldun batzuk ere badaudela, ben? Naiz eta, bueno, Euskaldunik onena Mikel Landa izan daiteken, edo ez, hori pentsa genezake, Castro Viejo, edo Marfel hemen dugu, Igorka izegirre bai, Lastra, txai jakiteko Euskaldun batzuk ditugu hemen, aipatu dugu, Froome, ez, multzonetan dugu, ez lehen esaten dien Landerri gratzen zertik, eta pentsa, imaginatzen ez, ez Froomek podiuma egitea, ez? Ez du uste hori gertatu denik. Naizta, bueno, Israel hor da bilen, ez? Bere gauzatxoa egiten. Gainontzen ez da Lander, behiran abilemen, bueno, ze on daiteken, baina, ba hori, gauzatxoa gaina gehiagik izan gabe, ez da. Ez urruik bat, ez? Aipatu izan dugu galena. Ja, galdu inez, egoitzen nugo de. Besteak, besteak, ruik... Besteak emau da gauzatxoak. Baldaude. Daude. A ber. Dakagu Roger Adria, dakagu Cleman Bartet, atzo bigarren etapa batean. Dakagu Depreto da Jaikoko gaztetxo bat, dauzkela 21 urte, eta beti tendu postua. Tiporek berdin zaio, zelazteketetan beti ari da postuak egiten. Akaso tropla egiten duela go? Euskal Herriko itzulian 2 top 10 egin zituen. Gero dakagu txampuzen klasikoa da. Ez da oso eskala hori ona, baina nongi dabil. Formolo, Movistarreko talde buru jungo da, Sosa eta Mulbergerrekin. Hiruak azkeneko taldean daude. Chris Harper, Jaikokoa, aurten kristonkarra egiten ari izan, eta erori gintzan. Seguro, lasteketa honen godula. Hemen, Cristian Rodríguez da, arkean dagoen zigista Espainiar bat, oso lasteketa honak ditula tarteka. Gero beste batzuetan ez, baina inspiratuta dagoenean, oso ondo igotzen da, tipo hau. Eta hor dago, beti talde txikitan dala, baina puntutxo batzuk egiten ditu. Eta ero Alfred Wright. Kolatu zaigun azkeneko taldean, egon batzula behar bada sprinterrekin, eta aukera oso dauzkana irazteko. Bai. Zantzea, bueno, gero hemen Barle, beste izan dakatzetik, Sosa aipatu dukela guztiat ez. Bai, Mulberger eta hiruak izango dira, ez? Movistarreko taldeburuak, nik uste ez dagoela ere hola taldeburu garbi bat, baina, bueno, hiru egingo dutela, ekapen orokor txukun ezagit. Txuku xamar bat, esan edet, ez? Ba, zaidu ala margarren, edo 14, edo 13, edo 9, edo 16, ez? Bueno, behitzatetak goituzte, behazakit, 36 puntu, edo 42. Ez? Eta gero Godon, ez ezagun aztu Godon, dala tipo bat, 84 neurtzen duna, bastante ondo joan amaldan gora, eta orain ere sprinterra gana. Bai. Bai, ez da egit, bost aukeratu behar dira, Lander. Bai, nik momentu enten dauzkadan adia hauek. Adria de Prieto, Godon, Harper eta Wright. Bostoiek. Ba, nik horrendik aukeratzeko. Ba, horren beste ez, Lander, ez? Nik uste gaurko podcasta, gehi luzatu gabe. Luzatu ginen, ez da dagoeneko zenbat denbora guazen, baina hori, bueno, esan duguna informazioa, ba, justukoan ez eta gustugun gaben ari garen garrabatzen, eta entzulei, ba, 2 egun terdie, gutxura bera utziko dizkegula hau entzuteko, ba, informazioa eskaz, ez da zer da ditzen, taldeak, azken kalkula egiten ari diren,
bueno, aipatu duguna, ezta. Hori jakin da, talde batzuk ziurtatu ditugularik, eta ikusita ze bilbide mota dugun, bueno, beste punto biltzeko aukera polidoan izango dugula, mutu batzuk aukera gehi emango dute, beste batzuk gutxiago, zalantza gehi eta gutxiago izango direnak, eta ez ahaztu ETB-en emango dutela lasterketa. Nola ez beti ez dela Eurosporten ikusi izango da, baina, bueno, ETB-en ikuste aukera izango dugunez, iruditzen zaita etzakia gutxi dagoela bintzat tropelean kinela egiteko, eta, bueno, animatu zuek eta ingurukoa baita parte hartzera. Eta, Lander, honen beste ez, horren arte agurtu ditugu entzuleak, ez? Hori da, besaka denoi, suerte hon, kinielan, eta bueno, jun preparatzen motorrak, ze turra datola izter, turrako podcast bat ingo dugu bereziagoa, gonbidatu berezi batekin, eta hori espero dugu, podcast poli bat egitea, eta turra disfrutatzea urtero bezala. Lander, bueno, eskerrezko guztioi, sortu gonen eta urren artean. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard, ataca